Azteko eguerdion guztioi, guk uste dugu gaurko eguna pozgarria dela, historikoa dela, eta oso egun garrantzitsua Nafarrontzat. Zeren gaur autogobernuan sakontzen dugu, gaur aurrera egiten dugu gure eskubide historikoen berreskuratzearen bidean, eta batez ere gaur sakontzen dugu ere, eta aurrera pauso garrantzitsu bat da, subiranotasunean, buru jabetzan, eta nola ez, Euskal Herria Bilduk estatuko gobernuarekin adostutako akordioari esker, gaur azkenean oso prozesu luzea izan delako, baina gaur azkenean esan dezakegu gure eskumen eta eskubide historikoa berreskuratuko dugula. Nik uste dut oso berri ona dela. Esan bezala prozesua asko luzatu da, baina gaur ospatu dezakegu, eta guk eskatzen dugu hemendik, bai alderdi politikoen gehiengo zabalari Nafarroan daukaguna eta hemen kongresuan ere izan dugun batasuna aurrera jarraitzen egiteko, zeren badaude eskumen batzuk pendiente daudela transferitzeko, eta badaude beste eskumen batzuk berriak guk ere lortu nahi dugulako, zeren Euskal Herria Bildurentzat subiranotasun sendoago beti esan nahi du ongi izatearen maila igotzea, eta Nafar herritarron guztiontzat onurak ekarriko du. Esan behar dugu ere, eskuinaren aldean, bai Espainiako eskuinaren partez eta Nafarroako eskuinaren partez, oztopo handiak izan ditugu, baina oztopo guztien gainetik lortu dugu, eta esan bezala postekoa da, eta guk lan egiten jarraituko dugu beste eskumenak lortzeko.